Argazki bat ateratzeko toki jakin batean jarrioi gara. Tokia guk geuk aukeratzen dugu, geure kabuz, eta aukeratu dugun tokiaren araberakoa izango da argazkiak ikuslearengan sortuko duen eragina. Natura hil baten argazkia atera nahi badugu, kliska egiteko uneak ez dauka garrantzia hondirik, baina paisaia bat atera nahi badugu prest eta herne egon beharko dugu guk geuk aukeratuko dugun une egokian kliska egiteko. Ceresanik ez igitzen den zerbait atera nahi dugunean, kasu honetan kliska egiteko une hori aukeratzea are zailagoa izaten da. Lehen argazkilariek edo zeintzelarik egin nahi zuten argazkiaren motiboa margolarien lanak hartzen zituzten eredutzat. Gaur egun, inork ez du zalantzan jartzen argazkilaritzak bere estilo eta mintzaira propioak dituela. Irudigintzak ez du zertan egon behar arau bati ez moda bati loturik. Formak, volumenak, antzekotasunak, argiaren efektuak eta horrelakoak, ahalik eta modurik xumeenean begiratzen oitzea komeni da. Ikusten ikasi ondoren jakingo baitugu nahi dugun gaia aukeratzen eta gure mintzaira propioa erabiliz erakusten. Jarraian ikusiko dugun materialaren xedea, argazkilaritzaren oinarrizko alderdiak ezagutzen eta ulertzen laguntzea da.